Eros eta nor Afrodita, nor da Eros eta nor Afrodita. Josu, kaixo, ez disimulatu. Kaixo Eneritz, ze moduz? Ondo, ondo, eta zu? Bueno, ja, bai, hemen egonda gauza honik ez. Harreman heterosexual monogamoetatik aratago izugarrizko unibertso zabala dago, izdiratxua. Ni azken aldian, planeta, asteroide eta konstelazio desberdinak esploratzen nahi naiz. Orduan egia da. Zer? Ba hori, Aitorria adarrak jarri eta batekin eta besterekin hortze zabiltzala larrutan. Ba bai, Aitorrek kriston adarrak ditu, bale? Merezita. Merezita zeba. A ber, ba, ez ditulako etxeko lanak fundamentu ziten. Erabaki hartuta, errepresioa kanpora, agur betirako modozita maitea. Eta ongi etorri, Eneritz berria, plazerraren erregina. Helduak jada ez gara elakargarriak. Niri nekez gertatuko zaitalako zerbait. Zaharrak, zakarretara? Gainera, ni noiz atera nintzen juergan azkenengo aldiz. Zuri bakizu zertatzen zaizun. Erreprimituta zaudela. Ez dezu era asketa libre batean gozatzen sexuaz? Akatu egingo dut. Barkatu? Ba hoixe, liberatu egin bertzeala. Eta bizitzaz gozatu, sexuaz gozatu. Ezagutzen aldezu, bikot harreman egonkorra daukan homosexualik. Bai, eta zuk ezagutzen dezu harreman egonkor batean zoriontsuaren heterorik, chemsex? Bai. Zerra? Zakizu, zerren chemsex, bai. Mugarik gabeko sexua eta mota guztietako drogak, dena nahastuta, bango, raze koktela. Ireki bingo batez. Egin diot oiun ere bihotzari. Alferrik ordea, zenbat eta zenago oiukatu, orduan eta gehiago uzkurtzen da, dardarkasi arte. Takikardia. Zer naiz, bezurretako ama bat. Aber, beste ama batzuk pilates da yoga iten du ez, da? Nik larrua jotzen dut ez ezagunekin, da funtzionatzen dit. Gero askoz ere pazientzia gehiago daukat. Espero dut aurrei sekula azaldu behar ez izatea. Gizonak patxarana, emakumeak roibos, gizonak musean, emakumeak solasean. Baina kontuz, Eneritz kontuz, Zutan erreta amaitzeko zorian zaude eta. Eta onaino iritsita, ez alitzateke apoteosikoa izango, zutan txiskalita amaitzea, Eneritz, eta orain zer egingo dugu? Lasaiago. Pixka bat bai. Eta zu? Tira,